dakizun bezala aste honetan bai Arantxa Tapia sailburuak, bai Confebaskek, bai Adegik hitz egin izan dute aberastasunaren eta fortuna handien gaineko zergaren inguruan eta egin dituzten adierazpenak oso larri jotzen ditugu. Hain zuzen ere, iruzur eta elusio fiskalaren apologia egin dutelakoan gaude eta horrek erakusten diguna da beraiek Gipuzkoa paraisu fiskal bat izatea nahiko luketela eta hori gogor salatu beharrean gaude. Bereziki larria da Arantxa Tapia sailburuak horrelako adierazpen egiteak, hain justu ere horrexegatik, industria sailburua delako, gehiago egon beharko lukeelako kezkatuta industriaren suspertzearekin eta langabeziak eman dituzten datu txarrekin, eta aldiz badirudi bere kezka fortuna handiak direla, eta nabarmena da gaur ere hemen gertatzen ari dena, Ertzaintzak behar lukeenean iruzurgileak harrapatzen lanean aritu eta horretan zentratu ari da zer eta kanpaina baten barruan kokatuta dagoen, eta beraien presentzia inolaz ere beharreztuen ekitaldi baten jarraipena egiten. Beraz, uste dugu zertan jarri beharko lukeen indarra gobernuak modu batera eta bestera ez duela oso garbi edo akaso garbiegia adierazten duela eta gu behintzat ez gaudeen orabide horrekin bat. Adegiri buruz zer esan, bera da estatu mailan nolabaiteko adierazgarriena edo adibide adierazgarrienetako bat langileen eskubideen zapalkuntzan eta eskubideen ukatzean eta hain justu ere neoliberaletan neoliberalena agertzen ari zaigu. Hala ere guk badakigu Gipuzkoan Adegik ez duela enpresarioen gehiengoa ordezkatzen, badakigu enpresarioen gehiengoak arduraz eta jarrera solidario batekin diharduela eta beraz hori ere gaur azpimarratu nahi dugu. Onartezina deritzugu zama fiskal guztia langileen bizkar jarri nahi izatea eta hain justu ere lehen aipatu dudan zer gaurren kontra horrelako indarrez egitea jakitun gainera ze garrantzia daukan konkretuki zerga honek iruzur fiskalaren kontra egin beharreko lanean. Gure eredua Euskal Herria Bilduren eredua argia da, gehien duenak gehiago ordaindu behar du, horren alde egiten dugu, horrek erakusten du Gipuzkoa paraiso fiskala izan ez dadin berme bakarra Euskal Herria Bildu dela eta horren aldean lanean jarraituko dugu, eredu horren alde gu agintean gauden tokietan ere gaur egun horrelaxe ari garelako. Eta gaur bereziki Adegiren aurrera etorrita, beraien jarrera salatzearekin batera, gehiengoa ordezkatzen ez duela sinistuta nion bezala, deialdi bat egitera gatoz, enpresarioei, Gipuzkoako enpresarioei, beraien babesa ken diezaioten Adegiri, ez delako enpresarioen interes orokorra defendatzen ari, bere interes partikularren alde ari delako, eta jakitun direlako enpresario hoiek, Euskal Herriak herri honek aurrera egingo badu eskutik helduta eta taldean danon artean egin beharko dugula, eta ez Adegik bilatzen duen bidea jarraitu zorrek hondamendira baino ez gara matzalako, eta deialdi aurregaitik egiten diegu enpresarioei, eta Adegiri esan nahi diogu bide batez, bide horretan tematzen baldin bada, bide horretan jarraitzen baldin badu, Euskal Herria aurrez aurre aurkituko duela.